elurra eta glaziarra. Ze uste dezue, ze lotura dago honen, ze ikusten dezue elurra zer da, azkenean elurra? Hain zer da elurra? Esan? Elurra ura da. Ura da, oso ondo. Bale? Eta ura da bezala? Esan? Ura izoztuta. Nola? Ura izoztuta, bale? Glaziartearen itxe horretik, zer ukitzen dugu? Pinguino. Zer dira? Pinguinoak, ez? Eta hortxe biltzen gara, animaliekin ere, nolabait harreman batian. Eta bai jolasten. Ez, jolastu ez, azkenean berei daude, beraien habitatean, beraien bizi tokian, eta gu gaude hor, kanpoko jende bezala orduan, ez ditugu molestatzen. Txaketaren bat beharko dugu, beti jartzeren bat jantzi, ez da? Beraz, zenbat eta hotz gehiago, glaziarrak sortzeko aukera gehiago dute. Eta gara, mendiak zer dira, lauak beti edo aldapa du bate. Aldapa, ez da? Hortaz, aldapa horrek lagunduta sortu zaizkigu glaziarrak. Eta beti egin dute penditza bat, malda bat, eta... Orduan, zenbat eta gehiago berotu, zer uste zuen glaziarrak handituko dira edo txikitu? Txikitu, ez? Urpliko dira eta ura galduko dute. Ur hori nola diko? Ibaira, eta ibaitik itxasora, bale? Edo bainoen gerizpeak egia dituzu. Orduan, glaziarra mugitze hori daukagu oso garbi, ez? Bueno, baina bera, glaziarra bera mugitu da, ez dugu mugitu da zidea, bale? Orduan esan nun, bale, ni bideo honekin errezkoa bakotuanez ez dira sinistuko, glaziarra mugitzen denez. Orduan esan nun, homonez izotzen da, homonez ona bera. Aterako dut beste bideo da. Atera nun bideo hau. Mugitzen da glaziarra edo ez? Hemen dagoen arroka hori zer, mugitzen da edo ez? Hemen dagoen pitzadura edo dieta hori zer, mugitzen dira edo ez? Nola izer, ez dira mugitzen? Eta mendia, geldi ez? Orduan, glaziarrak zer egiten dute? Mugitu ez? Jauzi da elur hori urtzen ez bada. Eta urtetik urtera gero eta elur bili egiten badu. Ez? Elurra hartzen da, bez urte elur gehiago, para orduan dago elur pila bat. Hemen goian erorian elurra hau da, elur pedria, ez? Azkena erori dana. Eta hemen behan dagoela da, elur zaharra. Imaginatu ni zuen gandera erortzen ezela. Zer bajatzen da hau? Uston pisua biko nukela, ez? Eta hemen gertatzen da, berdin da. Zer da, pisu gehiago jarri gainean, bekoak, nolabait, gehiago estutzen da. Eta hor sortzen da, ura nola? Eta zer da izotza? Eta nola egiten zer dira? Solidoa, oso ondo. Orduan? Guztiak, erotzen duen eta futenta zerura, gero sortzen Ura lurrun ditzen da, eta? Nolabait, guk makarriak prestatu da momentu guztiak ura berotu, ez? Ura iraki. Eta hor daukagu, erotea, ur lurruna sortzen da, ezta? Ur lurruna askotan ez dugu ikusten, eta bezatutan ikusten dugu horrela, gel moduko batekin. Ura da, ezta? Ur lurruna. Eta ur lurruna hau aire bat duanean, osten bada zer gertatzen zaio. Mendian, orduan, daukagu ura, haidana erortzen euritik edo elurretik hotza egiten badu, mendian, kostaldean, gure inguru guztian. Baina, non uste dezuen gordeko dugula gure ur eraungarri nagusiena? Nun dago? Lakoetan, ibaietan, horra dago ura, ez? Mendien azpian ura badago? Elurretan ere badago ura, izotzean ere bai. Eta mendien azpian. Eta elur hartzen duzu? Izotzen. Bueno, zati gehiena dago glaziarretan. Izotzean, bale? Gure ur edangarriaren zatirik ondiena, izoztuta dago. Bale? Hemen izotzean.
Urte zaizu ez zerbait? A ber. Ura, zondo. Lurra urtzen jungo da, baina izotza geldituko zaio. Ikusten zuen maizela gainera, hemen mendi baten daude, ez da? Mendi oso handi batean. Aldapa badago, malda badago, eta nolabait, hemen daukagun, izotz eta elur masa horrek, ingo dira da, behelaka egin, pixu daukarako, nire horrela gartzen manaiz, behelaka joan bezala, honek ere behelak egin dut, bale? Zer beste izena bat azaren lurra planetari? Planeta eta dauka kolore baten izena. Kolore bat totzen zaizio burura? Urdina, zergatik. Hori da, ez? Batez ere, ura daukan planeta bat dalako, ez da? Horregatik ikusten dugu, imaginatu astronauta bat egirara, espazioan gaudela, eta gure planetari begira gabitzen. Ikusiko dugu, batez ere urdin. Zergatik ura daukalako. Nun dago ur hori? Ateratzen dugun ura, handik datorren ura da. Eta hori dago lurrazpian horretan. Eta zati txiki bat, esango benetan guk, egunero ikusten dugun ur hori. Nahi izan Debe ibaian, edo lakuetan, edo dana lakua, bale? Eta batean sortzen dira horrelako gauzak, ez? Zuek adibidez dutxatu ostean, zer gertatzen zaio baino gelako izpili bati? Eta gero... Lurruna. Kea baino lurruna, ez? Kea izan dutzake zuak sortzen duen kea, eta hau izan dutzake lurruna. Eta lurruna azten da, kondentsatzen. Horre ditzen zaio, kondentsatzen. Nola uste dezue itzultzen da ura berez mendira? Zerbaitik. Uraren zikloarekin. Esan? Eta zerbaitik urtzen da. Urtzen dalako, ez? Urtzeko gardezu berriz ur hori mendietara igotzea, ez da? Eguzkia egiten du gure itxasoan. Mugimendu bat dago, ez? Egon datozen arroka hauek mugitzen ari dira, izotzarea ari da bere forma aldatzen. Pintzadurak edo saltadura hauek ere ari dira mugitzen. Beraz, izotza bera, mendia geldi dagoen bitartean, izotza bera ere badikoa bere bidea egiten. Horregatik, glaziar bat zer da, izotzezko ibaia. Bale? Bi gauza dira. Elurra eta izotza. Elurra ze kolore dauka? Zuria. Eta izotza gutxi gora bera, urdina, grisa, arraia. Hemen ze ikusten dugu orduan. Elurra, eta hemen izotza, ez? Orduan zer daukago horre? Zer daukago eremu hauetan? Glaziarrak, ez? Elurra eta izotza daudelako. Eremu hauera, glaziarra honetara. Eta oso azkarren mugitzen dira, usten lezuen mugitzen dira, batzutan aurrera egiten du, bestatutan atzera. Glaziarrak batzutan aurrera dagoaz, eta bestatutan galtzen dute izotza.